Azaroako 25 dugula gaur emakumeen aurkako indarkeriarekin amaitzeko eguna eta gurekin daukagu gaur elkarrizketaren tartean Itsaskun Landaida emakundeko zuzendaria, egun on deizula. Egun on. Isilpeko indarkeria adineko emakumeek jasaten duten indarkerian jarri duzue nolabait esatearren emakundetik aurten azpimarra. Ze berezitasun dauka indarkeri honek? Bueno, ba, zuk esan dozun modun gure helburua izan da eskutuen dagoen indarkeri hori azaleratzea. Kontuan izan da adineko emakumeek jasaten duten indarkeri horrek berezitasun batzuk dituela. Kontuan izan behar dugu, ba, garai batean ezituak direla, garai hartan normalean autonomia ekonomiko barik zeunden gehienak, senarrari baimen askatu behar zioten, ba, lan batera joateko edo atzerrira bidaiatzeko edo kontu korronte bat irekitzeko. Garai hartan emakumeen kontrako indarkeria esen arazo sozial bat modun onartzen, esparru pribatuan kudeatzen zan, eta orokorrean ziren, ba, zaintzara euren bizitza dedikatzen zuten emakumeak, ba, euren gogoak eta espektatibak baztertuta. Egia da, adineko emakumeak askotarikoak direla, eta danak ez dutela profil bakar batera erantzuten, baina bai, adinak, bueno, ba, zaurgarritasuna dakarrela esan dezakegu, eta horrezegatik euren testigantza oinarria hartuta eta emakume hoiekin egindako prozesu bat en ondoren, ba, testigantza hoiek jaso genituen eta ikusi dugu testigantza hoiek ezagutzera ematen direnean hobeto antzematen dela emakumeen kontrako indarkeria. Eta horrezegatik uste dugu berezia den modun adineko emakume jasatzen duten indarkeri hori, ba, formakuntza berezi bat ere behar dela horri erantzun egokia emateko, eta zentzu horretan, ba, dugun jabetuz programaren inguruan dela profesionali zuzendutakoa, ba, ikastaro berezi bat antolatu dugu egoera hauei erantzun egokiena eman alizateko. Kostatu egiten da gaur gaurkoz kasu horiek identifikatzea. Bai. Adik ere ez jakintasuna dago adinekoek, bai. Adineko emakume jasaten duten genero indarkeri horren inguruan. Bai, bai, bizi zuten egoera edo garai hori dela eta, ba, askok ere ez dute... Salaketa gutxiagoa kaso. Hori da, eta ez dute identifikatzen gertatzen zaiena indarkeria modun. Orduan hor, prozesu bat egin behar da, horrezegatik ezinbestekoa da profesionalek, ba, formakuntza bat izatea gai honen inguruan, zeren eta dana ez du balio emakume guztientzat. Osea, emakume bakoitzak behar du ibilbide bueno, ba, propio bat, eta kasu hauetan askoz ere gehiago. Ezinbestekoa da prozesu horiek eurekin egitea, eta eurekin batera irtenbide bat bilatzea, beti erdigunean jarrita emakumen alduntzea eta euren reparazioa. Beste muturrean, esango nuke, baina honekin zuzenean lotuta eta etorkizuna ere markatuko duena, gaztei begira, bestelako pentsamolde eta ideiekin datoz, bizi esperientzia, zari ginen, adinekoen kasuan, adineko emakumeen kasuan, beste bizi esperientzia bat dute, belaunaldi gazteenek. Eman diren aurrera pausuen eta urratsen isla dira? Azken finean, gazteek, bueno, ba, bizi garen gizarte honen ispilua dira. Egia da, bueno, ba, aurrera pausoak eman direla, baina reproduzitzen dituzte, bueno, ba, ba, inguruan ikusten dituzten berdintasun esa jarrera horiek, ez? Eta horrezegatik funtsezkoa da, ezinbestekoa da, eurekin lanean jarraitzea, zeren eta bestela, bueno, ba, ba, euren eguneroko jarreretan ikusten duten hori ba, errepikatuko dute. Eraikitzen ari dira gazte horiek, horrezegatik funtsezkoa da, euren esiketan, ba, eskidetza txertatzea. Azken aldian, gazteen artean, bereziki, emakumeen aurkako, neska gazteen aurkako talde erasoak ikusi izan dira, honek sarri erantzuten dio, zergatik gertatzen dau gazteen artean bereziki, edo beti gertatu izan den zerbait da, nondik dator arazo hau? Komentatu dodan bezala, ba, danok bizi garen gizarte honetan bizi dira, tamalez berdintasun eza eta indarkeria hor dago, indarkeria, emakumeen kontrako indarkeria egiturazko arazo bat da, erroan berdintasun eza dagoena, eta bueno, ba, gazteak mundu horretan bizi dira, gainera
kasu askotan eta mundu berri honetan, aro digitalean, badaude hainbat mezu jasotzen, mugikorren bitartez, teknologi berrien bitartez, berdintasunaren aldekoak ez direnak, hori dana barneratzen dute eta gero euren eguneroko jarreretan erreproduzitzen dute. Horrezegatik, funtzeskoak dira, badibidez, beldur barik antzeko programak non gaztekin indarkeria sexista prebenitzeko hainbat ekintza martxan jartzen dira. Alde batetik emakumeen alduntzea bultzatzeko eta beste batetik mutikoekin hegemonikoak direzen maskulinitate eredu horiek zalantzan jartzeko eta batzuk eta besteak aldaketaren eragile bihurtzeko. Esparru digitala aipatzen zenuen, sare sozialak dira tartean, esparru digitalean gertatzen den genero indarkeriak ze puntutaraino kezkatzen du une honetan? Bueno, nik esango nuke, aipatu dudan bezala, bizikaren gizarte honetan, tamalez, indarkeria dagoela, hori errealitatea da. Eta esparru digital horretan erreproduzitzen dela gure gizartean dagoen indarkeria hori. Erreproduzitu eta nik esango nuke amplifikatzen dela indarkeri hori eta sortu direla indarkeri mota berri batzuk. Eta gazteak dira, eurentzako esparru digital hori da euren medio naturala ez dakit, baina asko erabiltzen dutena. Horrezagatik, ezinbestekoa da, esparru horretan, alfabetizazio digital kritikoa egitea jakin dezaten, zelan erabili behar direzen horrelako tresnak beste pertsona batzuei ez kaltetzeko. Edo zein kasutan, tresna digitalak ez dira berez arazoa. Arazoa da, erabiltzen daudien pertsonak ez, eta horren atzean dauzen, pentsa moldeak horrezagatik, balio aldaketaren alde lanean jarraitu behar dugu berdintasunean oinarritutako gizarte batera ikitzeko eta balio horiek barneratzeko eta tresna digital horiek behar den modun erabili alizateko, baina egia da askotan kaltetzeko erabiltzen direla, baztertu nahi ditugun egoera horiek indartzeko, eta hori da ekiditu behar duguna. Balioak barneratzeaz ari zinen, gizartearen jarreren inguruko txostena eta percepzioen inguruko txostena argitaratu du Jaurlaritzak eta badadatu baikor bat, beste batzuen artean, 10 herritarretik 8k dio lehentasunezko gaia dela genero indarkeriaren aurkako borroka. Datu positiboa da hori, egindako lanaren emaitza da? Nik esango nuke baietz. Ezin dugu astu orain dela urte gutxi arte, hau esparru pribatuan kudeatzen zen gai bat zala. Lan asko egin ondoren, bai mugimendu feministatik, instituzioetatik, hainbat esparruetatik, lortu da hau arazo publiko bat izatea, danok ulertzea giza eskubideen urraketa baten aurrean gaudela, danok ulertzea emakumeen kontrako indarkeriaz berba egiten ari garenean, erroan berdintasun eza dagoela, eta hori ez da berez lortu, danon implikazioagatik izan da, eta nik uste dut hori dela bidea gizartea osatzen dugun pertsona guztiak jarrera aktibo bat adierazi behar dugu berdintasunaren aurrean, eta berdintasunean oinarritutako gizarte bat lortzeko indarkeriarik gabe. Datu horiek erakusten dute jarrera ona dela, edo bide ona hartuta dagoela behintzat, baina baditu txosten horrek argitara ematen ditu ere argi ilun batzuk. Basarritan, herritarrak ere estereotipotan erortzen direla, salaketa faltsuen kontua dago, migrazioarekin lotzearena. Honen inguruan ze balorazio egiten duzu? Oraindik aurrera pausoak eman direla, esan dugun bezala, gizartea gero eta sensibilizatuago dagoela, baina oraindik bidea dugula egiteko. Estereotipo asko oraindik indarrean daude, ikerketa horretan azaleratu direzen bezala, pertsona asko uste dute salaketa faltsu asko daudela, esaten danean salaketa faltzu horiek 0,04 suposatzen dutela, eta ertzaintzaren datuen arabera Euskadin, gure autonomia erkidegoan, urte honetan 4.300 salaketa egon dira. Horrek adierazten du,
salaketa horren atzean, bakoitzaren atzean emakume bat dagoela, indarkeria sufritzen ari den emakume bat, eta hori da kontuan izan behar duguna, eta bueno, bardigunean jarri behar da, ba, emakume hori arreta egokiena ematea, eta bueno, ba, horretarako era koordinatuan lanean jarraitu behar dugu, instituzioen aldetik, baina esan dudan bezala gizarte osoaren implikazioa ezinbestekoa da. Bakoitza gure erabaki esparru eta eremutik, baina danok egin dezakegu zerbait, hau honi erantzun egokia emateko. Estereotipoez eta informazio faltsuez ari garen honetan, entzun izan dizute esaten batzutan, edo orain, bereziki, itxita zeuden edo gainditutzat ematen ziren eztabaida batzu berriro ireki direla, behar bada ultraeskuinaren gorakadari lotuta. Bai, guztiz ados, adibidez, ez dakit eta adibide bat jartzearen, 2017an estatu ituna sinatu zen, aho batez, alderdi politiko guztiek sinatu zuten, gaur egun hori ezinezkoa izango litzateke, eta esan duzun bezala, bueno, ba, azaleratzen edo bueno, ba, indarrean jartzen ari dira, gaindituta zeuden hainbat bueno, ba, gai, ez da. Adibidez, aho batez onartzen zen, emakumeen kontrako indarkeria hor zegoela, indarkeria berezi bat dela, eta horrezegatik erantzun berezia behar dauela, eta horretan danok bueno, ba, batera geunden, eta hori da bide bakarra egiturazko arazo honi eta dimentsio askotariko den arazo honi, globala den arazo honi erantzuna emateko, eta orain momentu honetan hori ez da posible, ez da posible, eta diskurtso horiek bueno, ba, sortzen ari dira, ba, esan dudan bezala gaindituta zeunden hainbat eztabaida hor berriro egotea, eta horrek ba, kalte egiten dio bueno, ba, behar duen erantzuna emateko, ez da? Beste datu positiboetako bat da, eta hori urtetik urtera ikusi dugu, salaketako puruak gora egiten duela, gero eta gehiago direla, ba, salaketa jartzera animatzen diren biktimak edo emakumeak, baina badira ere noski salaketari jartzen ez dutenak, beste arrazoi askoren gaitik, eta esan izan duzu, ba, izebergaren punta bakarrik ezagutzen dugula. Olako kasuetan, zalantzan jartzen da sistematikoki emakumeen ahotsa? Bueno, nik esango nuke salaketa jartzea hori emakumeak hartu behar dauen erabakia dala. Eta, bueno, ba, emakume bakoitza mundu bat denez, ba, ibilbide ezberdinak daude egoerari aurre egiteko. Batzuk erabakitzen dute zuzenean salaketa bat jartzea, adibidez ertzainetxe batean edo dena delako, eta beste batzuk hasten dira ba, prozesu bat egite profesionalen esku jarrita euren kasua, ba, egoerari irtenbide bat, irtenbide egoki bat emateko. Eta kasu hauetan, guztietan, babeti jarri behar da erdigunean emakumea, bere alduntzea eta bere erreparazioa. Hori da kontuan hartu behar duguna kasu guzti hauei irtenbide egoki bat emateko. Eta funtsezkoa da, ba, euren testigantzak kontuan izatea, eta euren esperientzia ondo baloratzen jakitea, interbentzio egoki bat egiteko. Horregatik esaten dugu ezinbestekoa dela formakuntza, kasu hauen aurrean ba, interbentzio egoki bat egin ahal izateko.